Etorri gara ona berriak probatzera. Kaixo ekipo, zer modu zaudete? Bueno, hementxe gaude, Iruñeko Gaztelu plazan. Ze gaur, bagoaz, Iruñeko nire pintxo gogokoenak eta horrela ere ohikoenak direnak probatzera. Bueno, denak ez, ze denak ezin ditugu probatu gaurkoan. Beraz, ikusten baduzue, baten bat, ez dagoela, eta probatu beharko genukela, edo bidean egon beharko lukela, utzi iruzkinetan. Eta orain bai, bagoaz pintxo horiek dastatzera. Eskatu ditugu garagarroa limoiarekin, eta garagarroa 0-0, baina da zuritoa, osea, zuritoa dela, nire burua bezala, ez daukadala burua handia, probatuko. Lehenengo geldialdia Baserri Berri tabernan eta hemen Bombeja eta Kroktopus pintxoak probatuko ditugu. Probatuko Bombeja, agian ahotxean esan dizut zer duen, baina oso goza da, nire pintxo gozonetarikoak, zera gazi eta gozoa, hasi gero. Eta ikusten. Bado gauza bat barroa beraz, probatu eta ikusiko duzen, ikusi baina tastatuko. Bueno, hemen idoiak oktopus kroketa jango du, ez da enfokatzen, baina enfokatuko da bere haua. Bega, ez da oso asko enfokatzen, ez da kroketa youtuberra. Iritzia? Merezi du? Nota? Zazpi bat. Nik ez dut esan, baina nire Bombejari jartzen diot tamar. Delako nire gogokoena, obviamente. Hauxe da, Baserri Berri tabernan ordaindutakoa, bizurito, Bombeja bat eta Kroktopus batengatik. Fitero tabernara etorri gara, Filomena pintxoa probatzera, eta Maixa eta Ixiarrek esaten zuten bezala, ai bexamela eta pastela, bueno, pastela ezakit, baina Filomena pintxoa goxo-goxo dagoela, bai. Hemen duzue, bi Filomenarengatik ordaindu genuena, kasu honetan ez genuen ezer hartu edateko, eta beno, bagoaz azkenekora. San Nikolas kalera bueltatu gara, eta Rio tabernan arrautz frito bat hartzekoak ginen, jendez lepo zegoen, eta Beharan tabernan bukatu dugu, pintxo ezberdin batzuk frogatzen. Hau da, piper, horri kroketa, zer egongo den barruan, ezakero. Da, la bola de pimiento de sala, vaya kroketa. Amarretik, emango nioke bost. Zenbat nota, nik jarri diot 5,5. 4,5. Zutara zorrotza, Ara, a ber, nola ematen diozun koska. Bueno, eta orain, frogatuko dugu gauza hau. Ez da kafesnea, ez kaputxinoa. Berez da tigre bat. Baina kaskararik gabe. A ber, review. Badakigu hemen idoia dela oso zorrotza. Las caras con las caras. Poker face, Ez dio grazia handirik egin. No sabe nada. Osea, orduan 0.
0,5. Aurkezpenaren gatik. Osea, igual 5 bat, pero... Beste baino gehiago? Erako, como, aurkezpena, no sé qué, pero... Osea, le salva aurkezpena. Probatuz, como una sorpresa. Vale. Bueno, hemen, nik gehien kezkatzen hauena da, ez zikintzea. Zera hori, sopita moduan, eta orduan, venga, bagoaz. Kafesne hau, ea gustatzen zaidan. Zer nire kafea. Hartu dut guztia. A ver, badu zaporea, tigre batena da mejilloia eta gero jartzen zaio bechamel batekin mejilloiaren haragia eta gero bakoitzaren etxean nahi duena. Eta da, pues, como una rollo kroketaren masa, baina mejilloian empanatzen da eta jotzen da. Eta hemen daukagu berez beteko zuena, baina da nahiko likidoa. Badu zaporea, itxas zapore hori, baina no sé. A ver, hartuko dut berriz. Jarriko nioke besteari baino gehiago. Besteari jarri jaitsiko dut 4,5 eta hau 5. 5,5. Bueno, eta bukatu baino lehen, hemen duzue Beharan tabernan ordaindutakoa. A ber, egon gara gehiago jaten, eta jana ala da como decepción máxima. Osea, hau ezin dugu gainditu. Osea, de hecho, berriz aldatzen dugu. Osea, kroketari eman baldin badiogu 4,5, hau geratzen da 4. Edo 4,5 aurkezpenaren gatik, baina no. Ez. Osea, hauek geratzen dira lakola. Obviamente ere, beste bi pintxoak diren nire gogokoenak, baina torri gara ona berriak probatzera, beste bideo bat egin beharko dugu, gehiago probatzen. Beraz, utzi duzkin eta ze beste pintxo uste duzuen falta zaigula edo zein den zuen pintxo gogokoena, eta hurrengo bideoan ara joango. Ale, agur!